2019 urteko udan, Bapiruke amaitzen zuten gazte talde bat zegoen, eta galdera bat egin ziguten, ez? Hurrengo urtean zer, eta hortik hasi zen guztia. Ikusi genuen herrian ez zegoela, euskaraz aisialdi interesgarria edo buruan genuen aisialdi eredu bat, eta aurrera pausu bat eman genuen. Aria izena, berez, aria eten barik da, hau da, Bapirukeko ibilbidea ez mozteko eta aria jarraitzeko, horrela sortu zen izena. 2019tik ona, berez udaleku bezala hasi ginen, udako ekintza potolo bat prestatzen, eta ikusi genuen oso erantzun ona izan zuela gazten artean, eta erabaki genuen urte osora zabaltzea, eta herrian eragiten hastea. Auzolanekin edo bestelako ekintzekin, inoiz estu gabe udako ekintza potoloa. Baina herrian nolabait eragin nahi dugu gazte hauekin. Talde izaera egia da 2019tik ona taldea egonkortu dela, kohesioa asko landu dugu, eta gaur egun ariaz aparte ikusten ditugu beste esparru batzuetan elkartzen direla eta euskaraz hitz egiten dutela, eta horrek harrotasunez ikusten ditugu eta asko pozten gara. Ariaren funtzionamendua hainbatean begiraleen bultzadari esker da, baina egia da gure atzetik dauden familia guztiek ere asko lagundu dutela, haiek izan dira azken finean elkartea sustengatu dutena, eta etorkizunari begira, pixka bat boluntariotza lana oso positiboa da eta asko eskertzen dugu, baina gustatuko litzaiguke gurasoen sama hori apur bat orekatuago egotea, etorkizunari begira aurrera egin ahal izateko. Etorkizun batean aria herrian aktibo egotea gustatuko litzateke, gazte berriekin, errelebo generazional indartsu batekin, orain gazteak direnak begirale, eta herria euskalduntzen eta herria aktibatzen. Ariaren helburu nagusienetarikoa da gazteek aisiaz euskaraz gozatzea, baita ere euskarari arnasgune berezi bat ematea, Euskal Herriko inguruak ezagutzea, eta nolabait guk sinisten dugun herri eredu bat zabaltzea gazteekin. Gu uste dugu, azkenan guk sorturiko proiektu batean interesa daukagu, motivazioa daukagu, beraz bolondrezki eginda beste xarma bat ematen zaio, beste kutsu bat ematen zaio, eta baita ere gazteen eredu izan gaitezen. Etorkizunari begira egia da gustatuko litzaigukela jende gehiago biltzea, baina horretarako garrantzizkoena da begirale gehiago egotea. Orduan gure helburu nagusienetarikoa da, baina da aria amaitu beharko luketen gazte horiek, 16-17 urteren bueltan daudenak, begirale izatea eta haiek hartzea gure erreleboa. Oso pozik jarri gara, ez genuen espero, eta uste dut ematen digula apur bat berrian ezagutzea era ematea eta prestigio apur bat. Ariak nire egunerokotasunean eraginaz handia izan du, azkenean lagun asko egin ditu dalako, euskara ere nire egunerokotasunean asko erabili izan dut egun horretatik aurrera, eta gainera Euskal Herriko hainbat leku ere ezagutu ditut. Ariak eragin handi izan du nire egunerokotasunean, egunero euskaraz hitz egiteko aukera eman dit, eta horrez gain lagun asko egin ditut eta jende berria ezagutu dut, eta beraiekin Ariatik kanpo egoteko ere aukera izan dut, eta Euskal Herriko herri eta gune desberdinak ezagutzeko aukera ere. Nik Arian parte hartu nuen, Bapiruken txikitatik egon nintzelako, eta Aria Bapirukeren jarraipen bat izan zelako, eta ez nuelako nahi galdu beste urteetan Euskal Udaleku batean egoteko aukera, eta horrez gain ere gauza asko eskaini dizkidalako, lehen esan dugu bezala euskera, lagunak, jende berria ezagutzeko, eta oso gustura egoten naizelako Ariarekin nagoenean.
egia da igual hasiera baten kopurua. Ez egiten ere zerri ze izango zen, ez familiek, ez umeek zer aurkituko zuten bertan, eta agian horregatik eta pixkanaka ikusita zelan joan den garatzen eta, beste harremantzeko modu batzuk ikusitugu euren artean. Gaur egun agian ariatik kanpo ere kapazak izatea euren artean harremantzeko eta bizitzeko euskara betean. Eta agian hasiera baten zalantza hori genukan, eta gero ikusi genuen, badago gazteri bat, non hori egiteko oso gai den. Eta gaur egun iaia zaituztegu behar eurak euren artean ere ederto konpontzen dira, bai planak egiteko, harremantzeko, edo nora joateko. Agian hutsune bat bagenukan herrian horrekin, pixkat ikusten genuelako adintarte baterako ezegoela eskaintza berezirik, eta uste dugu proiektu badela, bai orain eta bai gero, hau da, gazteak beti egongo dira, adina aldatzen joango gara zahartzen besteak, baina halako tarte bat egotea non beharrezkoa den, eta orduan proiektu bat beharrezkoa herri baten adintarte guztiak izan dezaten eskaintza bat aisiari begira. Aria etorkizunean ikusten dut edo gustatuko litzaiguke ikustea herrian finkatuta dagoen elkarte bat izatea, gazteentzako erreferentea izan daiteken elkarte bat izatea, eta behintzat belaunaldi berrien aurpegiak egotea begiralen artean edo lantalde horretan sartuta. Gehien bat ikusteko belaunaldiek hartu dutela gure hasierako ideia eta funtzionamendua eta herrian hori islatuta egoteko.